Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon aste berezi honetan beste berrikuntza bat dakargu. Iñaki Urrutira joan zaigu, baina Julen Goikoetxea Orbegozo gonbidatu dugu gurera. Arratsaldeon bai, haze plazera, bigarren kafeko laborategira etortzea. Ez duzu eguna proposna aukeratu ba etortzeko, Julen. Herrieta egin digute eta barkamena eskatu behar dugu. Zer egin duzu eba? Orain ulertuko duzu guztia. Inigo, bota barkamena. Benetan Goiuri. Bai, mesedez. Dudarik egin gabe? Bai. Ai, ama. Y lo siento mucho. Me he equivocado y no volverá a ocurrir. Y gracias por vuestro interés estos días y estar aquí tanto tiempo. Atzo kafe irlandarraren mundu eguna izan zen eta ez genuen aipatu. Eta gure sare sozialetan esan digute hori ez dela posible. Kafearekin lotutako eguna izan da ezin dugula ospatu gabe utzi. Bai, edo zein aitzekia da ona, festa egiteko. Kafe irlandarra, kafez, azukrez, irlandar whiskiz eta esne gainez osatutako edaria da. Egun hotzetan gozatzeko ezina proposago. Ospakizun honen jatorria Irlandako Shannon aireportuan koka dezakegula dirudi. Bidaiari nekatu talde bati whisky azukre eta esnegaiarekin egindako kafe mota bat zerbitzatu ziotenean. Gogo biziz estimatu zuten gozamenura eta bidaiarietako batek, Stanton dela plan idazleak, estatu batuetara eraman zuen. Eta nola espatu behar dugu guk egun garrantzitsu hau? Goiuriri etzaio kafea gustatzen, beraz, berarentzat esne gaina zuretzat kafea eta niretzat whiskia. Ik bai jakin. Tennessee whiskey. You're as sweet as strawberry wine. You're as warm. Atzoko hankasartzea argituta, gaurko ospakizunei heldu beharko diogu, ezta? Ni prest etorri naiz. Gaur, arrantzaleen nazioarteko egun omen da. Ofizioz, arrantzan aritzen diren gizon emakume guztiei egindako omenaldi gisa, baita arrantzan afizioz aritzen diren arrantzale txikiei eta zaleei ere. Itxoin segundu bat, ez algen hona ipatu azaroaren 21 arrantzaren mundu eguna? Bai, baina desberdinak dira. Gaur arrantzaleen eguna da, ez arrantzarena. Baina ekainaren 5 ere ospatu genuen horrelako zerbait? Ez, ekainekoa arrantza ilegalaren aurkako nazioarteko eguna da. Gaurkoa, argi geratu dadin, arrantzaleen nazioarteko eguna da. Itxasoak dituen arrainak baino egun gehiago ditu arrantzak. Arrantzale maitagarri, gogo handia dire irri, libertate zainegarri, hautatu gure aberri. Arrantzale maitagarri, gogo handia dire irri. Arrantzalen bai gudari. Egunak asko izango dira bai, baina gaiarekin lotutako abestiak ere mordoskia badaude. Euskaldunak betidanik egon gara itsasoari begira. Horregatik ditugu hainbeste kondaira. Pentsa, gure kostaldeko herri asko bizi izan ziren balearen arrantzari esker. Bai, 12. eta 18. mendeen artean, balea izan jardun zuten Euskal Herriko arrantzale askok. Hasieran, Bizkaiko golkoaren itsasertzean aritu izan ziren Sardako balearen arrantzan. Tekniken hobetzeak ordea, gero eta urrunago joanarazi zituen arrantzaleak. Eta balearen arrantzak gogoratzeko Euskal Herriko kostaldeko herri askok balea dute armarrian. Biriatuk, Endaiak, Bidartek, Biarritzek, Mutrikuk, Getariak, Donostiak, Lekeitiok, Ondarroak. Baina, 1901 maiatzaren 14an, Bizkaiko golkoan harrapatutako azken Sardako balea izatu zuten, Orion. Eta noski, Benito Lertxundi oriotarra izanik, historio hori kantu bilakatu zuen. 1900 urtian, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian,
Balia agertu zan behatzikaldia. Noski, kostaldekoek beti izan dute arrantzalei buruzko abestiak egiteko joera. Ondarruko Kirmen Uribek kantu koplak izeneko liburu argitaratu zuen. Itsaskanten eta poemen antologia pertsonal bat, ahozko tradizioko altxorrak jaso eta euskal idazleen idatzi egin elkarrizketan jarraiz. Eta kantu koplak esan dez, baina portu koplak izena du. Liburuak. Liburu plazaratu eta hilabete gutxira portuko plak ikuskizuna martxan jarri zuen Mikel Urdangarinekin batera, non poesiak musikarekin egiten zuen bat. Eta Txomin Artola Hondarribiarrak ere, egin du horrelakorik, 1975ko Olaesta diskoan, Arrantzale herri abestia argitaratu zuen. Kanta horretxa zertzean, mendilidainez gordea, ibai eta ibarrez betea euskaldun lurraldea, toki paregabea, oberik ez da munduan. Baina arrantzalei buruzko abesti ospetsuena egian abesti herrikoi bat da. Jatorri ez ezagunekoa, asmatzen duzuen? Bale, pistaren bat emango diguzu Goiuri. Bueno, bai, bertsio asko egin dituzte, adibidez Oskorrik egin zuen bat, Aino Artetak ere abestu izan du. Baina Urko abeslariak egin zuen ospetsu? Ha, bingo, 5 pistarri zuretzat. Hasi berriaren zoria izango da. Ixilik dago abestia zari nintzen. Kaia barrenian, ontzi txuri polit bat uraren gainean. Isilik dago, kaia barrenian, ontzi txuri... Zenbat jende ikaratuko genuen Euskaldunok edo zintokitan bazkalostean eta gogo biziz horrelako kantuak abesten, Goizekordu biletan esnatutzen gera. Arrantza eta arrantzalei eskenitako askoz gehiago ere badira, baina noski denak entzutea ezinezkoa da. Baina lasai, itsasoarekin lotura duen beste abesti bat entzungo dugu gaurko elkarrezketa guztikoan. Gaur, 6 urte taldeko Jokin Elortza etorriko da gurera euren disko berria aurkeztera. Doinuetatik aratago tartean, Itziar Ugarte Irizar idazle eta kazetariari bere abesti kutxunen zerrenda osatzeko eskatu diogu. Eta Nagore Legarreta argazkilariarekin ere hitz egingo dugu. Ba, Julen, gainditu duzu lehenengo proba. Ongi etorri bigarren kafera. Eskerrik asko. Bueno, urtarrilak 26 ditu gaur eta aste azkena da, eta bai, zuei ere ongi etorri bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Koreografia ez dio, erakutsi? Zuegin jaun Andreok, dantzan ez dakit ondo moldatzen den, baino ritmoa, koordinazioa, ritmo ezberdinak egiteko gaitasuna, eta gaur ikusi duten meme batean zioen bezala jende normalak ikusten du bateria, eta berak ikusten ditu 8 edo 10 katxibatxe, baina bai, dantzan abixatu gabe, ez da ondo moldatzen alegiko semia. Julen... Abixatuta ere ez, Julen Goikoetxea horbe gozo, ongi etorri bigarren kafera. Eskerrik asko. Bai, lasai, berari ere, jende arruntari bezala bateria iruditzen zaio. Dantzan akaso beto xego moldatzen da, edo hori diote behintzat. Goiuri ez Arrandi, arratsaldeon. Arratsaldeon.
Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide. Gaur, bigarren kafeak irureun eta 24 ditu, arratsaldeak 4 eta 10 minutu oraintxe, urtarriak 26 hemen irugarazkoekin gozatzeko prest, gure lehen gonbidatu ere estudioan sartu da, eseri daiteke berreskubiko aulkian, eta plazer baduzue, urrengo bi horotan zuekin izango gara hemen, naiz irratian, bigarren kafean lehenengo mezua jaso dugu, wow, zein da tipo guapo hau, Jesus! Kurrikuluma bidaliko dizuet dio Gorkak. Bueno, Gorka, zut bisita etorzitezke kurrikulurimik bere, ez dagoaz arazorik. Izpilu parean arro irrie itean eme oldarkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan karminezko espainetan txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan serioenetan erantzukizuna Julen Goikoetxeak gainditu du sarrera, baina gainditu beharrekoa urrengoa da. Alegia, alegitar bati elegia esatea goza derra da. Maite duten tarteari hasiera eman bar diogu, eta lehenengo maite dutak neurri batean Julen markatzen du bizitzan alako mugria. Ez da presioa jartzearen, baina edozein maite dutek ere ez du balio, eta zera. Zer maite duzu zuk? Horregatik galdetu da zu lehenengo niri, ez da? Zuenak entzun aurretik? Normalean, egia da beti ezkerretik hasten naizela. Bai? Bai. Beti hasten naiz, ezkerreko aurkezletik. Ara? Ala? Enekin? Maite dutan beti hasten da. Vale. Astelenetan, Amaia, asteartetan, Bai? Maitena, asteazkenetan, bai, Iñaki... Goiuri zalantza egiten badu, akaso ez da benetan, oso Ez, osea, kasuren batean lehenago hitz egin badugu eta Maite... logika hori neukan identifikatu, Bai, nik banun lagun bat esan zuzula, aukeran beti eskuinean. Eta ni berriz, aukeran beti ezkerretan da, orduan ezkerun, ez da bai, ondirik izaten, buelta ondiek, ematen genituen elkarrekin pasioak emateko, baina bestela ondo. Bai, Goiuri, beti azten nahi zortik, batzutan hola salbuespen, ikusten badute, ados. Maitenak ez duela prestatu, aldatzen dugu, baina, bai. Eta esaten maizut ez duela prestatu, ez duzu aldatuko gaur, ezta? Gaur ez. Bueno, nire maite duta gaur, eta akaso zuentzako errezkirian eroritzea eta kumplito egite izango da, baina tira, gauza berriak probatzea ere gustoko dudanez, gaur lehenengo eguna dut, hemen bigarren kafean, eta gaur nire maite duta, bigarren kafeko familia honetan, hain ondo hartu nazuen entzat izango da. Gainera, gauza esango izuet, Julenek gaur lortu du historian gertatu ezen zerbait. Eta da, munduko pertsonarik, ez dut kafe gorrota zalea esango, baina kafe zaletasun gutxien duen pertsonak, Goiurik, iritsi eta nahi ez du kafe bat eta prestatu indio. Eta ona gainera. Bai. Eskerrik asko. Gure amonaren eskutuko aien Bai, naiz irratiaren entzulek, akaso Julen Goikoetxeak kokatuko duten naiz irratiaren uinetan, ze uda hontan Frantziako turra egiten aritu ginen elkarrekin, da Jon Garate lankidearekin, Iker Gurutxak ere bueltaren bat emantzun bertatik, eta noski gurekin gonbidatu berez izaten ditugun, Aino Artolazabal, Iñaki Arratibel, Asier Maeztu, asko izan ditugu gurekin, baina bai, Julen iaia ez, egunero izan ziren gurekin, ez da? Iaia. Bai, hor izan genuen festaren bat. Bai, hor tartean toke egon zen. Utxuneren bat, bai zuk eta baita. Egun ilunen bat. Txispun! Zederra, Andoni García Matxainen mandolina hori hitzetan kantu honetan. Zein da zure maite dut, Goiuri? Maite dut eza, aipatu behar nun. Baina, konturatu naiz, maite dut eza, bihurtu dezakedala maite dut batean. Ondo iruditzen zaizue? Dena iruditzen zaigu, Goiuri. Maite dut eza da? Juleni ezio aukera hori eman, azteko aurkezlegarenok aukera daukagu maite dut ez edo maiteko nuke. Baina gaur lehenengo guna izaki pentsatu dugu maite dut apolitiagoa zela. Bale, orduan erea. Nere maite dut eza da, irakurri dudala, Jonas Brothers, taldeko Nick Jonasek, eta Priyanka Chopra, aktoreak. Eume bat eduki dutela,
baina ez Priyanka urdun egon delako. Erosi egin dutelako. Ama. Hau da, hain eufemistikoki gestazio subrogatua deritzon hori egin dute, eta orduan ume bat eduki dute, eta euren burua defendatzeko, esan dute, klaro, eske gure egutegiak eta gure lana, eta gure egunak hain dira estresez betetakoak, ezin dugula elkarrekin egon, ezin dugu larruajo. Amodio egin. Amodio egin. Bitako bat, ez da gauzen. Ez daukagu denborarik hortarako, ze oso lanpetuta bizi gara, eta orduan ezin izan dugu era natural eta tradizionalean egin. Grazia pixka bat egin dit, ze ez balin badozkazu, 10 minutu. Baikorrak izan da. 10 minutu. Txortan iteko, ez dakit, ze denbora eukiko zuen ume bat ezteko, baina orduan ere maite dut eza da, hau egitea, ze, pertsonen salerosketa iruditzen zait, eta enago ados. Baina, konturatu naiz, hau maite dute izan daitekela, ze, duela urte asko, nire bidaia feministan murgildo aurretik edo, murgildo aurretik ez, baina lehen etapetan nintzela, ez zitzaidan gaizki iruditzen. Esaten hon, pues ez dakit, zergatik ez? Norbait nik ezin balin badut aurduan geratu, edo bikote homosexual bat balin bana ez, eta klaro, orduan ez daukat aukerarik biologikoki, zergatik ez erosi ez, edo, klaro, kontzientzia, neukan hainbesteko kontzientzia, eta konturatu naiz, eta nire inguruan berdin, eta komentatzen genuen gure artean, ez zegoela gaizki. Eta gero urteak pasa ala eta gehiago irakurtzen zoaz, eta eta aurreko moreak jazten dituzu, eta konturatzea gaizki dagoela, eta konturatu naiz nire inguruko guztiak, orain, ados daudela nerekin. Hau da, berai etzaiela gustatzen. Dendenak, benetan? Dendenak ez. Baten bat egongo da. Baten bat? Baten bat badago, baina kuadrillan eta orokorrean inguruko lagunak, eta maite dut, egin dugula elkarrekin bidaia hau eta bilakaera hau, eta lehen ondo iruditzen zitzaigun gauza bat, orain ez zaigula ondo iruditzen, eta polita iruditu zait nola eriginen gure hartan komentatzen, en plan de, ikusi duzu, hauek ze egin duten. Beraz, nire maite dut maite duta da. Garai berri bati maitasunez eman harrera, bide luze honetan gaudelako batera, lana egin eta gero ezin bota atzera. Gogoratu, iragana, bideo kerretik nera mana, denborak erakutsi digulako bizitzan okerregina dagona, jarraitu genulako. Nire maite duta da, gaur goizean joan naiz, Donostiara PCR-test bat egitera, bihar Italiara nolako, grabazio batera, eta egin beharra naukan bidaiatzeko. Eta joantxe, osasun langileak 7 zirela esango nuke, harreran PCR egin eta bueltaka zibiltzanen artean, eta ordaindu eta faktura eskatu eta PCR egin eta ez, eta uste dut beste 8 bezero edo paziente edo danakoak pasagara handik, eta esan, 15-etik 14 euskeraz ari ginen bertan. Eta pentsatu dut, PCR hotze da gure territorio libre bakarra. Hori da, nire maite duta. Kondorraren egaldia, zeruan barrena, kondorraren egaldia, unkitzen hauena. Gorkak ere idatzi digu, nire gorko maite duta da aurreko igandean Tolosan zerbeza pare bat kafe Iruñan, haze gozamena eta iuntasunean Tolosako kaleetan. Hone badaki nora etorri, gauza onerako. Baina Iruñean, kafe Iruñan ez da, honeko beste izan badauka kafe Iruña mitikoak ez da? Iruña. Iruña? Bai. Benetan? Bai. Ez, Iparra ez? Ez. Ez? Aldatu zaliote egin. Uztet izena ez ziotela aldatu tabernari. Iparra garagardoa egiten duten ekartu dute taberna, eta Iparra garagardo artisagoa saltzen dute, eta beste lekutako garagardo oso onak saltzen dituzte, baina ustez tabernaren izena mantendu dutela. Iruña taberna dela, esango nuke. Ados, ez zitut kontrakorik esango. Jabeari galdetuko diotoren txertan. Gorka arribedertsi edo zeiz esan diazun, lasai, bueltan izango niz laizter. Iruña izan du. Oso dago Juri. Orain guan ere zuk arrazoi. Bueno, salbo espene igual.
Lauak eta hogei zuzenean, naiz irratiaren sintonian bigarren kafean, eta bagoaz, gure lehen gonbidapena agurtzera. Zure gogoz berriz. Ziurrenik ez daki, baina gurera etorri aurretik, gaur gurera etorri aurretik 11 bidera ipatu dugu bera bigarren kafean, eta behin halako batean pentsatu genuen, ara, hau zuzenan ere esan dugu, gonbidatu beharko dugu horrelako batean nagore Legarreta gurera. Hainbeste dira arrazoiak kostare egin zaigula. Eta gogoratu ere ez du egingo, baina behin bigarren kafearen afari bat ospatu genuen. Bakarrenetakoa, Alkizako ostatuan pini ere tarteko, eta nahi, eta han egin genuen topo, eta tarte baterako adoptatu ere egin genuen gurekin. Orduan, nola ez, argazki kamerare gertu zuen, eta biharamunean baso batean egin beharreko saio berezi ere bazuen eskuartean. Hernaniko kronikan lanean zebilela izan zuen, lehen harremana argazkilaritzarekin Nagore Legarretak 2003an abiatu zuen bide hori, eta 2009an egin zuen topo bere ibilbidean mugarri izango zen teknikarekin, argazkilaritza eszenopeikoarekin. Berrerabilitako ontziak, kamarak eraikitzeko baliatu, eta horien bidez, ohiko argazki formatuetatik haratago joan alizateko ideiak erakarri zuen. Modu horretan ateratako argazki oniriko eta ez zehatzek harrapatu omen zuten ordutik ona, proiektu garitan hartu du parte esan da bezala, liburuak, dokumentalak, tailerrak, atzerrian egindako egonaldiak, kamararen zulotik sartzen den argi izpiaz baliatu eta egindako ez eta eskuartean dituen ez hariko gara gaur, bigarren kafean Nagore Legarreta altzelairekin. Arratsalde honetan ongitorri Nagore? Arratsaldeon. Ondo algara? Bai, erki, ben gusto bat, egin dezuen txoko hontan. Eskerrik asko. Aizu, lehenengo galdera egin aurretik maite dut ere eskatu behar dizugu. Zer maite du, Nagore Legarretak? Pentsatzen ebilen metafisiko edo simple jarri, eta oso simple jarriko naizela, gauza simpleak. Maite ditut arrautza prejituak patatakin, eta sukaldatu egiten badizkiate hobe. Eta esango nuke orain eguko puntu honekin, aurretik eskarola pixka bat ola batxuiakin, eta Hernaniko sagardo botila batekin gonbidatuta, hortxe bertan hilko nizake. Bakizu ze, hemen metafisiko ez dakit, baina batzutan intenso xamar ere jartzen gehagu, baina olako gaiek ere txunditzen gaituzte. Pentsa, igandean jakan ginen grabazio batean lankide batzuk eta berandu xamara bitu eta esan genuen, igual sozia iritsiko geha, eta lankide bat da benetan ona, Iñaki Gereñu, benetan trebea patata frigituak egiten, baina kategorikok. Eta hantxe, elkarteko lankide bati galdezkaizu, baldaude hor sozidaden patatak eta arrautzak zehatzo etzeuden da, ez daude eta auta beste da, lortuko ditu nola bai, da batak amaideika eta bestiak, eta Puentelarrainako hortan erosi genituen arrautzak, eta iritsi ginen amarterrik ingurun afaltzea, patata frigituk, arrautza frigituk, eta nik horri gehitzen diot, piperrautxe min pixka bate, pimento ipikante pixka eta horrean. Kategoria. Aizu, esan dugu, aitzaki asko egon zintezkela zu gurera ekartzeko, eta batzuk eta pasatzen ikusi ditugu azken hilabetetan, eta azkenean heldu zaitugu. Gora berak ere izan dira azken data hauetan, azken aste hauetan zenituen proiektuen artean, baina abenduan esainatzekoa zen batetik abiatuta ostiralan bertan, arratsaleko 5 erakusketa zabalduko da, Txillidalekuko basoan. Esperimentazio lantegia, 16 eta 23 urte bitarteko gazteekin, sortutako esperimentaziorako gunea eta gauza gehiago, baina zu kontatuko dizkiguzu hobeto. Zer da, ze honek badu, ez dakit metafisikatik, baina behintzat hola lau hitzetan azaldu ez daiteken esperimentutik badauka, ez da? Bueno, kontua da, Txillidalekuk hezkuntzatik proiektu ezberdina garatzen dituela, eta pandemia, ditxosozko pandemia gara honetan, espazio eder hori, nola erabili edo zer egin zitekeen, kontestu horretan buruari bueltaka hasi ziren, eta halako espazioa interesgarri izan zitekela pentsatu zuten nerabentzat, ez? Azkenean nerabeak dira beste hainbat sektoren artean baztertutako sektore bat, ez dakit, tokirik edo ez dutenak izan beren burua azaltzeko, askotan ere kriminalizatuak, eta egin zeralako proposamen bat, arte eta kulturan interesa zuten gazteekin, hilean behin saio bat egiteko,
arte disiplina ezberdinekin esperimentatzeko. Niretzako ere erronka izan zen, zen ordura arte argazkilaritzako tailerrak ematen dituen, baino gogo biziz nebilen beste teknika batzuekin aritzeko, eta bueno, proposatu genuen, saio bakoitzeko martziana da bat, hola garbi esan da. Ibili gera ontziekin argazki kamarak egin eta museoan zehar argazkiak ateratzen. Gogoratzen ez gainera egun horretan sekulako euri jasa ari zula, eta bueno, aterkiekin eta ibili ginela museoan zehar. Museoko arduradunak esaten zigun arek performance bat ematen zuela beste zer baino gehiago. Ibili gera baita ere zeramikarekin muralak egiten, ibili gera kalkoekin museoko azalera ezberdinak kalkatzen, gorputza dirazpenaren bidez Miriam Perez Kazabonekin ibili gera gure gorputzak pixkat askatzen, beharrare genuen. Eta, bueno, balako nahiko saio esperimentalak egin ditugu, eta guzti hori aurkezteko, edo prozesu horretan ze gertatu dena azaltzeko, ostiral honetan daukagu aurkezpen hori, 5etan. Ikusi dugu arnasak, polikiaritzeak, horrek ere baduela garrantzia. Askotan Miriam Perez Kazabon ere elkarrizketatu genuen, duela hilabete batzuk dagoeneko, baina arte eszenikoetako jendearekin ari garenean, bai dantzan, bai antzerkien, arnasan maiz agertzen den kontzeptua da, eta arnasak musikarekin, dantzarekin, interpretazioarekin, gestualidaderekin duen lotura hori ez. Eta hemen ere badu ez, bere garrantzia. Basoak badu ere arnasarekin, eta arteak noski ez. Noski, gainera, pentsa orentxe jantzita daukada maskarilla honek ez, arnasaren gaia hortzegoen. Beti izan da, baztertu dugun zerbait, gure irakasle batek esaten zuen moduan, arnas hartzen dugu justu bizi irauteko, ez itotzeko, baina ez diogu arnasari behar bezalako tartea eskaintzen, are gutxiago bizi ditugun garaiotan, eta hori izan zen, puri-purian azalean geneukan behar bat zen, arnasa hartzearena, eta bai fisikoki eta bai metaforikoki, hori garatzen saiatu geha artearen bidez, horretarako ere tresna ederra delako. Beraz, esango dugu hori, 16-23 bitarteko gazteekin egindako proposamena dela. Ostiral honetan aurkezpena izango duzue, bertara izemen eman dezakete, edo hurrengo hitzorduetarako eman behar dute izena? Ez, tailerra berez bukatuta dago, badaude beste ideia batzuk hurrengo urtean garatzeko oraindik ez direna gauzatu, beraz ez ditugu aurreratuko, baina izango litzateke ziklo honen bukaera, eta aukera dagoena da joateko. Orduan, joan nahi duenak, Txidialekuko webunean sartu, eta hor badaude sarrerak edo gonbidapenak debalde eskuratzeko lotura bat, eta bide batez espazio zoragarri hori ezagutu, egin dugun lana ikusi, elkartopatu, tertulia pixka bat, ateak zabalik dituzue. Beraz, hilabeteetan gazteekin egindako lan horren emaitz izan dute ikusgai, eta bertara joateko sarrerak denborarekin eskuratu behar dituzte. Hoxe, bai. Hemen jartzen du, ikusten ari zarete pantailan. Info 5etan doako sarrera. Hemen, txek. Hortxe eta gozatu ze. Bada berez, Txidaleku espazio zoragarria arnas hartzeko leku bat, eta, arnasarekin eta nerabeekin eta hainbat espresio artistikoekin jolasean, prestatu dute horrelakoa. Ez da azken hilabetetan egin duzun lan bakarra asko dira, eta danak pixkanaka azaltzen joango gara. Ze bada beste proiektu bat zinez interesgarria, eta da pixkat urte berriarekin batera Astigarragako emakumeen plazan egindako mural hori, ze inor pentsalezake mural bat egin dute, mural horren atzean dago emakumeen arteko elkarran ikaragarria, dago ahalduntze lan ikaragarria, eta gero emaitza estetikoki zoragarri bat, baina estetikaren atzean zenba dagoen horrez nago, Bai, hau ere Txidialekuko erronka izan zen, eta hau ere erronka izan da, leheno aipatu bezu ez, gauzak probatzea edo gustatzen zaigula, eta nire buruari ere etzai gustatzen gauzak beti bezala egitea, ez? Proiektu bako izan zerbait ikastea edo zerbait berrira gerturatzea gustatzen zait, eta hau izan zen sekulako erronka Astigarragako baletik, proposatu zidatelako, egiteko mural bat, pentsa 40 metro, zabal, 3 metro luze, olako zerbait. Kristalezko azalera batean, egia da Astigarragako zati hori edo eremu hori nahiko iluna eta ez zebilela jende asko inguru horretan, eta aprobetxatu nahi zuten pixko bat bizi berritzeko urbanistikoki, eta baita ere
herrian gero eta indar gehiago hartzen ari zen, emakume mugimendu guzti horri lekua egin ez zitzaion, ez? Eta emakumeen plaza diseinatzeari ekin zioten, diseinua, plaza horrek izan behar zuen prozesu parte hartzaile baten bidez diseinatu zen. Eta, iritsi ziren konklusiora, irudi batek, irudi eder batek izan behar zuela tokia plaza horren erdian. Eta, proiektua ala etorri zitzaidan, eta, niri ere oso interesgarria iruditu zitzaidan prozesu horrek parte hartzailea izaten jarraitzea. Eta, emakumen gorputz adirazpena lehen bidez, Astigarragan indarra hartzen ari zen, indar hori nolabait ere katalizatzea eta irudi bat aurkeztea nun emakume guztiak identifikatuko ziren eta indar hori leku egingo zion. Eta horrela argazki saio bat egiteko deialdia egin genuen eta deialdia egin eta 3 egunetara 240 emakume apuntatu ziren. Astigarrak ez da hain handia eta moztu behar izan genuen berehala, zeingo dugu dozena batekin konformatuko ginen. Baina 240, azkenean erabaki genuen, eta eskerrak Astigarragako udarari baliabideak jarri dituela guzti hau bideratzeko, zelan ordu asko izan dira. Eta, esan pentsatu genuen, izena eman zuten guztiei baietz esango geniela. Eta, hasi ginen lanean, martxoan hasi behar genuen lanean, eta arras, berriro ere, hitz magikoa, konfinamendua. Eta hori, azkenean, gelditu zen prozesua, etenaldi baten ondoren erabaki genuen nola aurrera jarraitu behar genuela, eta azkenean, talde txiki-txikietan, argazki saio pilo bat egin ziren, eskatu zitzaien emakumeei beraientzat importanteak ziren tresnak ekartzea, batek boxeo egiten zuen, boxeoko guanteak ekarri zituen, beste bat gustatzen zitzaion dantza egitea eta dantzatzeko erropak ekartzen zituen, beste bat korrika egitea, emakumeak rol eta posizio ezberdinetan retratatu genituen eta guzti horrekin mural erraldoi bat egin genuen, aurkeztu zela duela hilabete batzuk. Ez dugu goratzen justu noiz, baina dagoeneko ikusgai dago emakumeen plaza horretan. Eta kontua da proiektu horrek ere segida izango duela orain, egia esan gure helburua lortu dugu, Astigarragako emakumeak eta gizonak oso pozik daude espazio horrekin, irudi horrekin, beraien buruak agertzen dira hor, gorputz errealak, jarrera errealak, eta orain jarraitu behar dugu, Astigarragako beste hainbat puntu ilunetan, nolabait ere, mugikortasuna erraztu eta argituko duen interbentzio ezberdinak egiten. Horre prozesu teknikoan ere izan dira, ez, elkarlanak, litografo batekin aritu zinen lanean, ikusten da bideoan bertan, oraintxe ikusten ari da streamingez ikusten gaituztenek, ez, negatiboekin lanean, badago gero prozesu, ez dakit, disiplina ezberdinak nahasteko joera bat, ez, azkenean mural hori gauzatzeko, eta gero galdetuko dizut bai, ze badaude orain bestelako proiektutxo batzuk, ez, beste espazio batzutan lan hori edatzen jarraitzeko, baina sorkuntza prozesuari dagokionez, lan asko dago horratzean. Lan asko dago horratzean, bai. Esan bezala, dakidana egin beharrean beti zerbait berriaren bila abiatzen naiz, eta horti datozte istotasunak, eta gero baita ere sorpresak eta normalean onak, ezta? Bai, erraixena izan ziteken argazki kamera digitalarekin egin, eta listo, ez? Baina, niri argazkilaritza analogikoak ematen duen zoriaren jolas hori ez ustea, testurak, beste mundu badira, eta, azkenean, negatiboekin ibili nintzen, asko, nolabaiteko plastikozko kamera bat daukat, Traperos de Mausen erosi genuen euro batean, tuneatuta daukagu, eta nolabait ere argazki kamera horrek montatzen ditu argazkiak bere buruaren gainean. Nolabait Photoshopari eskatu beharrean, buruz diseinatutako zerbait egiteko, zoriak diseinatzen du karreteak batean. Eta horri eskerrak nahiko modu freskoan uste hartu ziren emakumeen gorputz ezberdinak. Eta diseinua egin ondoren, zuk esan bezala, Lizarrara joan ginen, Iñaki Rifaterraren estudiora. Eta hor proba ezberdinak egin genituen, kolorea, testurak, eta hor ere astebete edo egin genuen.
Eta, bueno, gero guzti hori, bueltan ekarri, landu eta, bueno, eskalatu, 40 metrora eraman, zatitu, ze gero guzti hori, karo, ezin da pieza batean imprimitu, zati txikietan nahiko modu zehatzean txikitu barak, egia esan sekulako burua ustea izan zen. Eskerrak beti bezala, lanak ez dugula bakarrik egiten, lantaldeak ere existitzen direla, Mikel Orbazabal arkitektoa, Astigarragako berdintasun sailak, hirigintzakoak, eta, bueno, jarrera baikorrez, eta lan asko eginda aurrera atera genuen. Esan behar dugu, murala indela ederra, merezi duela Euskal Herritik Astigarragara buelta egitea. Murala ikuste utxagatik eta gero Astigarragak eskiniko dizkizue gainera, beste egiteko asko, baina jendeari ulertarazatik muralak U forma hartzen du edo? U forma hartzen du, bai. Nolabait ere hor bazegoen balako garaje, nahiko fatxada zatarra zaukan garaje bat. Inorrez edia aserretu, baina ala da. Eta, bueno, funtzio horrekin eraiki zen, emakumeen plazako egitura hori, eta, bueno, egiten du, nolabaiteko fatxada inguratzen du, olako U forma egiten duen kristal geruza batekin. Kristal geruza horretatik ateratzen da tetsu bat, eta, bueno, badagolako estenatoki txiki bat. Orduan, bueno, bihurtu da elkartzeko gune bat. Orain gainera, duela gutxi argia jarri diote, orduan gau ez piztu egiten da, eta, bueno, joaten izen bakoitzean, jendea ikusten dut, edo umeak baloiarekin jolasten, edo baldin badago manifestazio bat, edo aurkezpen bat, pantalla bat ere badu, kalean jarri behar baldin badute, ez dakit, funtzionala ere bada. Aldarrikapenak biltzeko, bada leku oso funtzional bat, eta estetikoki diozun bezala potentea. Horre aurkezpenaren eta osatu zuen bideori ikusten ez dakit zein zen izketan aritzena, baina esaten zuen leku honek balio estetiko ontatik aratago badu energia bat esaten zuen, ez? Eta uste dut hori bai dela nabarmena, ez? Lekuak aldatzen dira estetikaren bitartez, eta hori da askotan estetikaren sakontasuna. Eta ez dakit nola bizi duten batez ere proiektuan parte hartuten bestelako hainbat emakume horiek, ez? Beraiekin zaudenean eta emaitza ikusten dutenean, zein den euren sentsazioa edo ze sentitzen duten? Nik uste feedbacka jaso duguna oso positiboa izan dela. Askotan gainera alako artelana jartzen dizkigute rotondetan, eta ez da, badirudi olako martziano ez ezagun bat etorri dela espaziontzi baten, eta jarri duela olako hormigoizko katxarro bat, eta inork ez daki esango dut, tipo horri buruz ezer, eta bueno, orduan, prozesu parte hartzaile guzti honek lagundu du jendeak plaza hori eta irudi hori berea sentitzea, eta ulertzea arteak zerbaitetarako balio duela. Azkenean arteak beste gauza askoren artean balio du gauzak mugitzeko, aldarrikapenak biltzeko, eta bueno, izan da proiektu sozial, nire ustez, nahiko borobila, eta, bueno, Astigarragako udalak kriston lana egin du hori horrela izan dadin. Nahi harritu dautzena, parte hartzetasak, 240 segituan, ez? Izena emateko etorri zirela, ze gozada hori. Horrek esan nahi du bazegoela gogoa edo zerbait egiteko gozea behintzat? Bai, horren adibidez, Astigarraga, bueno, ez dut esango feminismo Astigarragan oraingoa denik, baino, aspaldiko mugimendua da, baina egia da, bizitzen ari dela loraldi bat. Emakumeen etxea egiten ari dira, badago aritu zezeneko kolektibo bat, matazak arilkatzen dituenak, emakumeen kontrako violentzia, bueno, hori bukatu dadin aldarrikatzeko, badago bizi da olako loraldi bat, eta oraindik indarrean jarraitzen duen. Eta orduan nolabait ere proiektua gurutzatu zen indar horrekin, eta, bueno, txispak atera ziren. Topa egiteko ez bada botillar horik eta ez... Zure izena gurean aipatu duten aukera hoietako askoen artean, bat duela oso gutxi izan zen, okerez panai zeneko Gilek eresia lan berria aurkeztu zuen, Oier Zuniga eta Belen Cruzekin baterari dira aktore lanetan, eta hor ere estenografiaren edo estenaren edo estetikaren ardura hartu duzu, ez dakit zein izan den zehazki bertan egindako lana, baina hor ere aritu zara nahore. Bai, egia esan, alako deia jasotzen ditutenean itxoatzen ibiltzen naiz, Oierrek deitu zian, Oierren proiektua dau,
bueno, eresialako pieza esteniko nahiko berezi bat egiten zebilela, ezin dugu esan ez antzerkia, ez dantza, horregatik dauka izena hau ez, pieza estenikoa. Eta niri definizio hauek ikaragarri erakartzen haute, ez? Eta berak ikusi omen zituen, han edo hemen egin dituen irudiak, eta proposatu zidan, irudi berezi batzuk edo nahi zituela, pieza horrek jasotzen zuena transmititzeko, bai sare sozialetan, kasteletarako, eta bar. Eta hori izan da egin dudan interbentzioa. Heresia azkenean da, Oierren hiltzen amari nolabait ere, eta doluari badauka bere tokia pieza honetan, beste elementu batzuk ere, baina badauka bere tokia sentimendu honek, eta hor badaude lore batzuk. Kasu Oierren amak argazki kamara analogiko batekin bere galaien atera zituen lore irudi batzuk, eta nik hori entzun nuenean, esan argazki horiek ikusi beharra dauzkat. Eta ikusi nituen, eta hain ederrak iruditu zitzaizkidan, argazki horiekin kolaboratzea pentsatu nuela, eta egin genuen alako argazki saio bat, nun nik uste hartu nituen aiei ateratako argazkiak, Oierren amak ateratako lore argazki horiekin. Askotan, galetuko dizute gauza oso ezberdinak egiten dituzula, eta kaso zure sentsazio izango da, dena giro antzeko batean dagoela eta pixkat onuntza eta pixkat aruntza zabiltzala, zentzu edo koherentzia bat duten patroien artean, ez? Ez da hori gertatzen zaizun. Egia esan bista atzera botata eta egindako guztiaren gainean badago alako umore bat, ez? Egia da, umorea oso aldakorra dudala, eta, esan bezala, gauza ezberdina probatzea gustatzen zaidala, eta, egia da, jolasak hauek ez dira zorionez zuk zure buruarekin bakarrik egiten dituzunak askotan, eta gustatzen zaidala kutsatzen uztea. Nolabait ere ondoan daukaten kasu honetan antzezle edo musikari edo danadalakoaren umoreaz kutsatzen. Eta nolabait ere bidegurutzi edo elkarketa horretan beteteratzen da zerbait berezia, berria, zuk agian bakarrik lortuko zenuken zerbait. Eta hori gustatzen zait. Isuri gabeko malkoetan Bada proiektu bat, duela gutxi estrenatu zenuena, eta uste dut abenduan horren inguruan aritu ginela harremanetan, dokumental bat, baina uste dut hau azaltzeko ere pixket iraganerago joan behar dela, ze behintzat lotura topatu diogu 2017ko abuztuan, abuztu irailean Poloniako Eurocluben izandako egonaldi batekin, Euskal Etxepare Institutuarekin eta Erro erakundearekin batera, Odar ibaiaren inguruko zure proiektu bat aukeratu zuten, eta hor bazegoen iria ibaitik erretratatzeko edo ibaia iria behatzen duen izaki biziduna baliz bezala lan egiteko joera bat, eta ondoren duela esango dut, ez da gita abenduan izan zen hau ez da, ibaia ez da toki bat dokumentalare estrenatu zenuen, eta hor lotura bat pentsatzen badagoela, ez ibaiarekiko eta honen estetikarekiko. Bai, ala da, egia esan dena Urumean hasi zen, etxe ondoan, aita aranokua daka eta marranikua, eta nolabait ere munduan barrena bidaiatzen ibili ondoren, bai Polonian, Indian, beste leku batzuetan, etxera gerturatu nintzen eta nolabait ere aterrizatzeko elementu baten bilen, eta Urumea ibaia irutu zitzaidan elementu borobila. Eta horre Kristina Enea Fundazioak egin zuen bere garaian deialdi bat, ibaia ikertzeko, ikuspuntu artistiko batetik. Eta goratzen naiz, deialdi horretan azaldu ginela lau bero, Xabir Erkizia, Zarataren erregea. Eta hiri gurdien zoratu, Bai, Iñaki Rifaterra litografoa ere bai, zazpiterdikoak, eta han bildu ginen txalupa batean, eta gogoratzen naiz, ninen bilela argazki bideokamera bati objektiboak kendu, eta zulo pilo bat zituen txapekin bideo bat egiten, Erkizia zebilen Aberrondarretan langostinuan, soinua gaitzu zituen Urumeatik, eta bai izan zela grabatzekoa. Keda daura, ez da? Eta, ibilaldi edo ibaian zehar egin genuen ibilbide horren ondoren, nolabait ere kontzientzia hartu nuen etzela berdina ura
ikustea lurretik edo ibaitik lurra ikustea. Ikuspuntua oso ezberdina zala eta zenbat txoko dauden ibaian ezagutzen ez ditugunak eta hor ondoan ditugunak, ez? Eta, bueno, ekin nion besterik gabe argazki kamarak ibaiaren azaleran jartzeari. Eta denborarekin konturatu nintzen, nola bat ere ari nintzela galdezka, ibaiak nola ikusten ote gaituen, ez? Eta, bueno, pentsamendu horrekin nenbilela, Poloniako deialdi hau atera zan, nola bat ere idatzi nuen fede handirik gabe alako testutxo bat, kontatu dizuedan horrekin asko gustatu zitzaien eta 2 hilabete egon nintzen Polonian hau egiten. Orduan, bueno, hor kostiente izan nintzen proiektu honek bazuela mamia eta garatzeko desarrollo bat. Eta, bueno, gero bueltan, Hernaniko udalak egin zuen deialdi bati esker, beka bat jaso nuen, proiektu hori bera Urumea ibaian garatzeko. Eta, bueno, nola baitere bide egiteagatik edo aipatu dezun dokumentalera, bueno, proiektu honek ere konfinamenduan harrapatu gintuen, eta, bueno, gure amona, beste amon asko bezala, bazarren egoitzean konfinatuta zebilen, 96 urterekin, eta, bueno, berarekin hitz egiteko geneukan modu bakarra zen, amak erosi berri zion, 96 urtekin, pentsa emakume horrek bizitutakoa, derrepente, 96 urtekin telefono mobila, eta, bueno, deitu ite genion, nik, eta baita ere beste bilobek, izebek, eta nola baita zerbait zer hitz egina edukitzeko, zertzea hasiko, zemo zaude, bueno, zemo zaude, aste bat gehola, nahiko konversazio aspergarria iritsiko geha, edo nahiko konversazio ilunera, ez? Eta nola baita ere, bueno, amona ere Urumea ibaiaren ondoan bizi izan zenez, bueno, bere gaztaroko anekdotei buruz galdezka sinintzaion, eta, bueno, esan kriston, bere hautsa piztu egiten zen, halako gauzetaz hitz egiten, uholdei buruz, nola etxerria etxeko sukaldera igo behar izan zuten, etxerria ez itotzeko ibaiarekin, nola ikasi zuen igeri, nola lortu zuen bere lehenbiziko bainadoria bat ezakan, bueno, Sagastin erdi saldu bat izan zituztela ez dakize osaba kanpo de konzentrazio batetik ekartzeko, eta, bueno, hori da, duela 100 edo gutxiagoko mundua, ez? Hain azkar aldatu bana. Kasualidadia, edo, bueno, bizitzaren gauzak, esan dezagun, amona hil egin zan udaberrian, eta, bueno, grabaketa horiek neuzkan, eta, bueno, pentsatu nun omenaldi politia izango zela amonaren ahotsak proiektuan edo dokumentalean sartzea, ez? Eta orain pentsatu du bala, eta nire buruari hitz egiten entzuten, hasieran aipatu dut nola, nehen bilen aterrizatzeko elementu baten bila, ez? Eta nik uste dut prozesua izan dela nire burua eta baita ere familiarekin nola baiteko goxotasun bat edo goxotasun bat bilatu nahi izateko proiektu bat, ez? Eta, bueno, azkenean amonaren ahotsa joan da bideoan, baita ere jendearekin egindako tailerrak, Urumea ibaiaren inguruan, beraien kontakizunak ere bai. Eta, bueno, orain amonaren etxean bizi naiz, amonak etxea utzi zuelako, tailerra ere handaukat, eta, bueno, bizitzaren ziklo borobilak batzutan harrigarriak dianak. Uste dut, amonaren historionekin gusturariko dela entzule bat, zen Nagore Alzelaik idatzi dugu, kaixo Nagore ze artista eginda zauden eta muixia bidali du, beraz, bueno, hortxe bere muixua. Urumearekin ere beste momentu bat izan genuen, Nagore Legarretaren ingurukoa, eta izan zen Iñaki Sanzazko eta Einaut Agirre hemen egon ziren, gure faunarita florei begira eta horre agertzen ziren, uste dute, maixulanezko argazki batzuk, ez? Esaten den, bueno, argazki asko lortu ditu gomendiketan, baina irizan momentu bat, genuela behar zehatz bat oso komplikatuak ziren argazki batzuk lortzeko, eta orduan Nagoreren gana jo genuen. Horrelako zerbait izan zen? Ala esan zuten, bueno. Ala esan zuten, bai? Lagunak dialan seinale. Nolako izan zen prozesu hori, ze Urumearekin aipatzen ari zaren, ez? Harreman, bueno, emozional eta sakon honetan ere, bueno, izan dituzu momentu asko, ibaian bertan egon eta ibaia ikuskatu, aztertu, arnastu eta entzuteko, ez? Argazki haiek adibidez, pentsatzen dut denbora askoko prozesuak izango zirela eta oaintxe aipatu duzun dokumental osatzerakoan eta badagor lotura bat ibaiarekin etengabe. Ibaian egotea gozada bada eta hain argazkiak hain modu mantxoan atera behar izatea hain azkar dijoan mundu honetan da nolabaiteko lujo bat eta bueno, lujo hori
bueno, nire buruari eskaintzeko gogoa izan nuen eta proiektu hau erabili nuen horretarako. Pentsa argazki bat ateratzeko, agian, hemen daukagun argitasunarekin edo 4 minutu egon behar izaten nuela uretan, ez? Aitaren arrantzatzeko bota jantzi, eta txorakeri bat ematen du, baina goiz bat hartzea astean behin eman dezagun, errekan sartu, eta lata bat jarri uraren soinua entzunez, eta 40 segundu isilik eta geldi egotea, zoritxarrez ez da askotan gertatzen zaigun zerbait, ez? Eta, bueno, badazuk esan dezun bezala, arnasa hartzeko momentu bat, konektatzeko momentu bat, eta bizitzako gauza sinplei, eta oso importante hoiei balorea emateko modu bat. Ostertzean kolore berbera daukasuak. Nagore Legarretarekin bigarren kafea hartu beharko dugu, hainbeste dira proiektuek, ez dut gehiegi sakondu nahi izan batean ere, baina konturatu gabe gauza asko dituzu kontatzeko. Kuriosidadeak ere pasa zizkigu aurreko astean podcast bat egiten du Iñaki Lasalankideek, eta Ainara Azpiazu izan genuen bertan, arek ere hartu du parte, zure dokumental horretan, baina pentsa, oraintxe Jokin Elortzamen prest dugu, gerora gurekin 6 urteren disko berria aurkezteko, soinu probak egiteko podcasta baliatzen dugu, eta zein eta Itziar Ugarterekin egindakoa dugu, guga bere poema liburua aztertu genuen Igor Estankona lankidearekin gozo, eta arekin ere izan duzu elkarlana. Esan bezala, sekulako zortea daukat. Euskal Herria txikia da, eta elkar ezagutzen dugu zerbaitetan bagabiltzanak, ez? Eta, bueno, gu alkizan topatu ginen. Horixe, saltxero batzuk medio. Bai, eta, bueno, saltxerua dana, eta garbi geritu da honezkeo gu bageala. Eta Itziar Ugarterena izan zen beste proposamen zoragarri bat, bere lehen olerki liburuaren azala egiteko hain zuzen, eta, bueno, liburu horren azala egiteko planteatu guen olako, inglesez esaten da road trip, ez dakit euskeraz nola izango zen, bidai bat. Kotxean igo eta bere sustraietara jo genuen, oinatira, eta, erabaki genuen, goiz horretan ateratzen zena, bidai horretan, joango, izango zela argazien azalak, jantziko zuena, eta, noinatin egutegian ateratako irudi bat aukeratu genuen, eta, nahiko txukun gelitu dela esango nuke. Zalantzarik ez dugu, eta, zalantzarik ez konfirmatzeko aukera ere izan genuen. Esan da bezala, Nagore Legarreta plazar bat izan da, baina aurrera egin behar dugu, uste dute proiektuak badituzula eskuartean, hemendik denbora gehiegi pasatzen utzi gabe ere, bigarren kafe hori hartzeko eta egitasmo berri guzti horiei heltzeko. Eskerrak eman zue, guri hautsa emateagatikan, eta jarraitu horrela. Eskerrik asko eta laizter arte. Eskerrik asko zuen. Zan ondo. Eta Ibaiek bezalaxe, Urdangarinen kantu honek, ura dakartzut kantu honekin egingo dugu urrengo tartetxoa eta segituan, Iñaki Lasaetura Kolonbian badugu ere, utzi digu, etxeko lana eginda eta Itziar Ugarterekin izan da Doinetatik aratago podcastean. Haren atzetik, dagoeneko gitarra afinatu duen Jokin Elortza kontatu beharko diogu, hemen gauden Julen eta Biok gaztetxo ginela, joten ginela 6 urteren kontzertuetara frikien moduan, baina hori gero xago izango da. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
tells me I'm a mess. I couldn't get the car to start. I left my keys somewhere in the mess. Gaur, Itziar Ugarte Irizarekin bildu gara doinuetatik haratago saiorako. Itziar Ugarte oñatiarra da, orain dela gutxi argitaratu du bere lehen poesia liburua, Gu gabe ere deitzen da. Eta, bueno, publikatu eta arrakasta handia ere izan duzu, Itziar. Izan da azken hilabetetako liburu salduenetako bat. Bai, kaixo. Bai, esan arradakin sorpresa handia bat izan da eta oso pozik, bai. Gaurkoan ezagit honekin esperientzia duzun, ze badakizu gaur ez dizu Gu gabe ere liburuaren inguruan galdetuko, zure 4 abesti kutxunenak aukeratzeko eskatu dizugu. Eta ezagit, kostatu zaizu aukeraketa? Ze badakizu jende askori kostatzen zaiola 4 abesti bakarrik aukeratu behar izatea. Bai, niri ere bai. Niko terrible xamara zuten ezalakotan egile bat, plater bat, kantu bat, katzen dutenean, eta bueno, uste bikatu dudala asko pentsatu gabe, momentuan nola bururatu zen lau hartu edo, eta hola egin dut. Larri behiratu gabe zentzu diren nire 4 kantu importanteenak edo, bueno, 4 kantu importante edo emozionatu nauten eta emozionatzen jarraitzen nauten 4 kantu aukeratu ditut. Nik uste ere hori dela bidetako bat, ze bestela ia ezinizkoa 4 aukeratzea beti okerrago ezin duteko zara baten bat kanpoan utzita, eta bueno, zuk esan bezala, zerbait esaten dizuten 4 abesti aukeratuta, hortxe pena gutxe ematen du bestea kanpoan ustea. Eta Itziar, bai, ez galdetu behar zunea musika zalea zaren, ze Oñati inguru horretan beti egonda musika mugimendua, ezagutzen dugu, Ruper, gaztetxaren bueltan ere beti egonda musika, eta orduan ezagit, musika zalde zara? Bai. Nik uste dut ere inguru horretan hasi izanak eragin duela. Bai, banez musika zalea, pixkate, bueno, betian nik hazinez musika zinguratuta, eta egia etxean ere jaso dudala hori asko. Oso ohikoa izan da gure etxean musikaria harrita egotea, eta nire kasuan gainera egitea ere musikaria haide gaztetan talde bat, Zerle Bolo, eta, bueno, gero bere kasa jarraitu du gauzak egiten, bere kantuak egiten, eta baina horren ikusi dute, bueno, asko entzun du, baina musika egiten ere ikusi dute kasu enten egitea etxean, Eta bai, zut horrek epeinetan duela, bai, zaletu nagoela horrek, neko modu naturalean sunterrak utetzi duela musika uste dute, umetatik. Bai, hori polita izan behar du, eta umetatik musika hain gertu edukitzeak, eraman egiten du bat musika entzutea, eta bintzat musikarekin eta kulturarekin kuriositatea izatera. Eta Itziar, nahi badezu, aukeratu duzu lehenengo abestia entzungo dugu. Zagit aurkeztu nahi duzun, aukeratu duzun Maria Arnal eta Marcel Bagezen abesti hau. Ira, aukeratu dut, azten dena irailu dalako kotxean diskoa, azken diskoa, Klamor. Atera zementia pasada denbora bat, eta momentuan asko entzun nuen, da gero dut pixera partatuta, eta ezinez berrez entzuten azte honetan, eta entzunaldietan, aurreko entzunumenean, eta entzunaldi, pixkat audioan zait diskotik kantu hau nabarmentzen ez, teorit ditzen dena, badauka disko osoa golako magnetismo fuerte bat, eta kantu honek ustut bereziki. Arrapatzen zaitu, eta pixkat orbitatzea eramaten zaitu horren inguruan, eta horrexegatik aukeratu dut. Entzungo dugu eta harrapatzen ditugu gure entzuleak Meteorit Ferit abestiarekin.
la espasa capa a capa va cremant. Ba, Itziar, ari gara abestia entzuten, egia da niri ere disko honetatikan nabarmenduko nituen biru abesti den artean justu Meteorit Ferit dela, badu indar berezi bat, badu xarma bat abesti honek, ezta? Bai, eta egia hori polita egiteza, eta eskolan diskoekin azten zarenean, oten dagoa single bat edo, ez? Aurkeztu horretik jatzoaz, pixka bat entzuten, nondi atorren proposamen berria edo, eta diskontan Fiera de Mi izan zen, oso bideoklip politarekin ere aurkeztu zuten, eta horren ostean datorre kantua diskoan, Meteorit Ferit, eta horren nire aziran hori izkate zitzaidan hainbeste nabarmendu. Eta polita egitza eskoten entzunat biekin, nola aldatzen den bai diskoko irakurketa hori edo sentsazio hori, ez? Bai. Bai, da disko kuriosoa da iruditzen zaitu hasia eta bukara oso diferentea dituen disko bat dela eta niri hasia oso errexi sartzen da, ez? Alako zerrenda aurrean, Milagro, Ventura, Fiera de Mi, Meteorit Feriteraino lau kantu fuska dira, eta geruza asko kantuak dira, ez? Eta hori armeago egiten da, exigentagoa bihurtzen da bukaera aldera. Eta badakolako, bai, hori nik iruditzen zait, pixkat, bai, badauka puntu zailu bat izkoak, baina aldi bera harrapatzen zaitu dena olako, hortik. Bai, nik da aitortu behar dut, kostatu zitzaidala disko hau. Lehenengo entzun aldietan, esan nola, esan duzu, geruza dazka, gauza asko dazka, eta kostatu zitzaidan, baina zu egon zinen Victor Eugenian egin zuten kontzertuan iaz, kontzertu hori zu ere ados egon zaren, baina oso kontzertu hona izan zen, ez askotan kazetariok gehiegi erabiltzen dugu izugarria edo txundigarria edo horrelako hitzak, baina bai lehen osan dut xarma eta magia durabiliet, kontzerturek izan zuen zerbait, behintzat niretzako, eta horrek eraman induen diskoa gehiago entzutera, eta kontzertutik askoz hobeto sartu zitzaidan diskoa, eta ez dakit zuere ados zauden hori kontzertuarekin esan dudanarekin. Kontra emerri zurdinak. Bai, Bai, lagun batek joan nintzen da, bera zure zelatera zen, eta gero beste zuen komentatzen, eta uste sentsazio orokorra ala izan zela, Baina niri ez dakit egozen zerbait, pixka atera egin ninduena kontzertutik edo hola arutzen dut egin zitzaidara, pixka, como Jose Zaya defenditzen alako diskoa zuzenekoan. Niri hori ez, pixka pasarte, kapa askoko pasarte horiek, eta hori zitzezkidan apur bat astunak edo defenditzen zaiak zuzenekoan edo, eta ozen gauza batzuk pandemiako kontzertuetan, igual egin zaidan arrotzena edo lehorrena, pixkat igartzea nik enen, hola bizan noen bentzate, komunikazio hori etzela oso fluidoa entzuleen eta musikarien artean edo. Eta ez da gizatzen derretente hori ikustea edo, eta orduan ja gustatu zitzaia sartzea edo, baina daukat pixkat arantza bat edizkonekin edo kontzertu datik, bai, horrekotik nik entzun ditute Oñatin bertan lehenengo aldiz, behatu jaialdia, orten musika festival txiki bada, baina oso interesante antolatzen dena hemen herrian. Eta horren zuen lehenengo aldiz, gero gozait urte behar leurongo urtean Usopopen Sarako Santa Catalita, Santa Catalina ermitan, Jozuleko zoragarri bat, eta horra ditzen aurkezten 45 cerebros y un corazón. Kritikak oso mojarri zuen, eta disko buska hori. Eta horren oso altu nezkan espektatibak ere bai haien zuzenekoekin, asko gozatu izanatik aurretik. Eta daukat arantza, Klamorrekin Nitrogeneko kontzertu hortan, gogoan bizan nintzen, eta nintzen pixka batula. Baina, uste dut nire kontu izan zela, askorekin komentatuta. Baina, hori de polita da, denok iritzi bera eukiko bainu beti, asko zazpergarri izango zen bai bizitza, bai musika, eta egia da, aipatu dezun Uxopopeko kontzertu horretan ere, egon nintzen, egon ginen, izketan egon ginen kontzertuaren kanpoan, eta
ona izan zen eta oso desberdina izan zen, ez? Baten sotiltasuna izan zen gero bestearen, betire era positiboan izan da, baina performantzagoa izan zen gauza askotan, koreografietan, edo askoz neurtugoa izan zen kontzertua, eta bai izan zirela talde berdina izan da oso bi kontzertu desberdin. Bai, eta hori polita ikustea, garapen egin duten, proposamen oso diferente bat egin dutela aurreko diskutiko na, eta hori ere ustote beti dela interesantea. Itziar, herrialde katalandatikan, Maria Arnal eta Marcel Baguesen abestiaz, alde batera utzi, eta, klasiko puxka bat aukeratu duzu bigarren abesti gisa, eta orain txentzungo dugu Nina Simonenen I'm Gonna Know I Got a Life, eta bera kontatuko diguzu, zergatik aukeratu duzun, hori, abesti puxka, abesti ezagun hau. Ain't got no home, ain't got no shoes, ain't got no money, ain't got no class, ain't got no skirts, ain't got no sweaters, ain't got no perfume, ain't got no love, ain't got no faith. I ain't got no culture, ain't got no mother, ain't got no father, ain't got no brother, ain't got no children, ain't got no aunts, ain't got no uncles, ain't got no love, ain't got no mind. Hortxe, ari gara abestia hauen zuten, esan behar dizut, ez zarela lehenengo pertsona abestia aukeratu dula saio honetan, orain dela ja aurreko denboraldian aukeratu zuen, Zuriñe Rodríguezek okerrez banaiz, eta, zerbaitegatik izango da ere bigarren aldiz iristea abestia gure entzulen gana? Bai, hori da. Horrek ja esaten du asko, eta bai, eta klasiko bat ekartzea ekartzeagatik ere bai, eta idea klasikoekin, eta hori apuntatu dutela, oharrezla komentatzeko, badala gauza bat, askotan, ni bentzutek, esaten zearan, ni bentzatez, ematen dula ezagutzen duzula Nina Simon, eta horako izen handi, eta musikan bezala beste disiplina askotan, Bai. Ezagutzen izena beti ezagutu duzulako, ezagutzen duzula bere musika, eta nik dara, etortzen du, Nina Simonen igual, posei kantu ezagutuko ditu dela, eta beti da, pixkat, pendiente dituzun horiek, ez? Zagitatik nedik kostatzen zait, sakontzea klasikoen diskografietan, edo bestelako bertan, etortzen dut hor, kontradesan bat, badukala hor beti hain nahi, eta gero nagia ematen diren zerbait edo, baina, Nina Simonen kantu hau, oso kutsuna doan kanta bat, kriston indarra ematen duela iruditzen zaitez, eta pixka bat, ez dakit. Kezkan zuxamarra, kotxorakiriakoa izaten dizkizun kantu horietako bat, eta herri dora sendoa jartzen dizuna, disfruterako eta dantzarako gogoa, eta pixkat, baita konbaterako la energia on bat, ez? Konbatean eta txikietan. Bai, gainera hori, esan dituzun azken bi gauzaiekin konbateena eta dantzarena, hau da, abesti horietako bat, musika zenbat aldiz gertatzen denez, ze abesti bat zentzun erraza, ze harina izan daitekeen dantzatzeko eta prestatzeko, eta gero, azten zarenen mezuan erreparatzen eta hitzetan, harinetik oso gutxi duten abestia izaten dira, eta hau da kasu hori ez, letra errepatuta ia bi abesti dira, I'm Gonna Know-tik I Got a Life-era pasatzen den zati hori. Bai, egia bikantu bezala da, bai. Bai, eta Juanik kanto batez ere entzun dut beti bideo batetik, YouTubeko zuzeneko baten bideoa. Gaur data, eta 3 eta 8koa da, Londreseko kontzertu batekoa, eta askotan entzun dudala, justo bideo horretatik
kantu hau, eta 11 bider ikusita aukiarren abideak, orain dira, begiratzen jarretzeko ikusten dituzu eskinu diferenteak, eta bera transmititzen duen hainbeste, pianoa aurretik eta kantua gora doan nenean bera bazten da soltatzen, eta zerbait mugitzen, eta nazte zaizkien belarretako horiek dantzan, eta aldatzen da nik uste dut ere publiko osorik zuria den publiko egoteko modua da pixkatua aldatzen, eta pixkanaka soltatzen, baina bizpidan zamoko bat ez edo, bai. Ez izaten ari den horrek, kantatzen ari den horrekiko interpretatu sentitzen ari diren edo, da bideo bat zuragarria. Pena ematen du, Nina Simonen inguruan gehiago izketan ez jarraitzea, baina lau abeste aukeratu dituzu, lan herriak egin ditu orainik bakarrik, eta hirugarren abeste honetarako, Edoi Etxartek esango lukeen bezala, ekialdera joko dugu, ekialdea omen da bere hitzetan etorkizuna edo hain fuerte datorrena, ze Iruñeko Tatxers talde aukeratu duzu hirugarren abestirako. Bai, hori da. Entzungo dugu, goiz, bai, ez, barra zorratu, esan zu. Ez izan buru esan behar nuen, goizean oskorri. Hortxe, goizean oskorri aukeratu duzu, eta entzungo dugu tartetxo bat, eta segituan komentatuko dugu zein den abestia guen. Horrez, zuk esan duzu, goizean oskorri aukeratu duzu, ari gara entzuten abestia, azten da hor nahiko suabe zentzu positiban beti, nahiko pop rock bezala, baina gero hoi musikako ahotsa horrekin azten da, eta bat baino gehiago agian lekuz kanpo geratzen da, hasieratikan jarraipen horretara. Eta igual kantoko kiduen arrakastak ere lotura horrekin, ez? Arratatzen zaitu pixkatora ez ustean, ni asko harrapatu nahen kantako azken aldean. Usteaz eta asko hori, preskotasun hori, pixka bat, gure esaten dute poperia dela punketzat eta punkeria popeiru dentzat egiten duten. Eta, nire pixkat askotan igual izan ninteke igura bat euskatzela punkzalde batzuk eta popzalde egian ez aiertzat eta poperoak ere bat euskatin inguruan eta aiertzate bat punkzalde egian ez batzutan eta igual horregatik ere konetatu dute haurekin, euskatzen ez asko kantu oso motza bila, haukate EP bat atera dute iaz, Inustalago Ametxe Larri izenekoa, eta dena kantu motzak eta ikusten dituena behin ikusten zuzenekoan, Bermeon uda honetan, eta oso kontzertu guai izan zen. Eta, karretu pixkate askotan, nahiko kejatzen ez nit, perrana jartzen duten musikarekin eta ez, bezperduta ditu alaia lagunak keja horrekin batzutan pasada iruditzen zait, gaur egiten den musikatik ze gutxi jartzen den, ez? Estilo konkretu batzulako lau hit bai, egin berriak, baina kontrastelako den bestelako musikatik beste estilo batzuteko oso gutxi entzaigu gaur egun egiten den musikatik, ez da, horrek bada askotan frustratzen den gauza bat, ez? Musika egin da jendea eta jartzen ezkigute ondala hiru eta markako kantuak oraindik gauta egunez. Eta, tatxatzen goizen askorre jartzen dute, hemen mentzat hori biltzen ez, ninguna askotan jartzen dute parrandan, eta esaten da askotan gabeko momentutako bat oin.
Bai, ez, askotan, esaten dute, bagian entzun ditzakegun talde alternatiboak edo direnak hemen Euskal Herrian, ze zaila den edo beraientzat gaztean entzutea bere musika irrati formula horretara sartzea, baina ia ez nuzte zailagoa izaten dela askotan taldentzako, kenduta laupa bost izen deno buruan dazkagula, behaien musika hori gure tabernetan eta gure juergetan entzutea uste dut irratian entzuta baino zailago izaten dela askotan beraientzat, eta egia da, nik uste dut, orain dela 10 urte ari ginelare esaten, jolin, bada garaia pixkat berritzeko txosna eta tabernetan entzuten den musika, eta oraindik irabazi gabeko borroka bat dela iruditzen zait. Bai, nik derri hartorri behar da, dela 10 urtetik, asko zainagokoa dira kantu asko, Bai. Eta gira da, talde batzuk eta musika batzuk entzuteko, momentua daudela. Baina, dantzarako den momentu hortan, eta pixkate ganarekin egoteko, eta, izan daiteke traba bat hartzen ere bai, izan gabe, zandan ere bai, askotan, ze musika jartzen den tabernetan, eta nini batzutan, pixkate, ez dakit, inbidia ematen didate, kontatzen denean, ez? Horrago herriaren taberna jartzen supermusika ona, edo garai batean hemen zegoen taberna bat, askotan impresioa gehiago zaintzen zela, edo. Bai. Orduan, baina jartzen den musika, batzutan, oso diskuiak eta goela iruditzen zaite. Bai, nik uste, baietzen, nire honetan mintzat, ados nago komentatzen duzun honekin, eta ez dut uste, aukeratu duzun azkeneko abestia tabernatan entzun izan duzun, edo bintzat Euskal Herriko tabernetan entzun duzun, nik bintzat ez dut entzun, Mikel Serraren abesti bat aukeratu duzu, eta gaurko saioa izten joateko kontatu guzu, zein da aukeratu duzun azken abestia, eta zergatik aukeratu duzu. Aukeratu dut Mikel Serraren zurta egua Pasultz, Mallorcako musikari da. Nik deskurritu nuen dokumental haue puntatzeko gainak izuragarria Azultzaturan de Kreixia, edo begiak astari usten biote izeneko dokumental batean, izkabat izlatzen duena, bere bilbidea edo ez, musikari bezala, eta oso markatuta dagoena bere nahi Joan Serran eriotza batik. Anaia ere musikaria zen, margotzen zuen, da piak oso persona kreatiboak bezala ikusten dut dokumentalak. Eta, oso horreman estua zuten, pixka bat haien filosofia eta musika, eta pixka bizitza ulertzeko modua agertzen da, Mikelen doluare eta nola nahiain eriotzak eman zion kantuak egiteko behar bat edo dela sortu zion, ez? Eta anetzako da, oso lan ederra eta horti deskurretu nuen bere musika, eta horretik beti izan dudala inguruan oso kantu txikiak dira hitzaren ariera ederrenean, baina oso mundu polita edo atmosfera polita tutzen didate niri, eta askotan letrak egiez gulertu gabe ere, kantorre banaretzeko eta ondo ezteko, oso netzako. Bai, azkeren askotan, zauritik ze zorkuntza ederrak atera daitezken, bai musikan, bai beste dozein kultur faktoretan. Bai. Garen justu, iaz atera zuen baditu oso zazpira disko edo, iaz atera zuen, Cançons de Joan Serra izeneko rekopilatorio bat edo, justa nahiaren komposizio inedituekin edo indakoa. Bai. Eta hortik aukeratu dut, izan zitekeen beste duzen, baina hortik aukeratu dut nesurta egua, Pasultz ateratzen zategietatik, eta pixat horrek erakusten du, ez? Tono hori, surrealista hori, eta beti oso emotibo bat edo. Baitziar, placer handi bat izan da zurekin solastea,
Maria Arnal, Nina Simone, Thatchers eta Mikel Serraren abestiak zergatik aukeratu dituzun jakitea, oso solasaldia txeina izan da, 3 abesti entzun ditugu, eta entzulei agur esango diogu, eta jarraian entzungo dugu, oraintxe bertan aipatu dugun Mikel Serraren abestia. Mila esker. Eskerrik asko zure Miki, plazerra. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Azken jauziak min egin zion, konorterik gabe utzi zuen. Atzera kontuaren ondarrak, sudurretik lurrera, hola. Bizitzaren tragiko median.
Iragan larun batean eskaini zuen 6 urte taldeak Kabo Cañaveral disko berria aurkezteko lehen kontzertua Tolosako Bonberenean. Aurreko disko argitaratu zutenetik 6 urtera estudioko 7. lanarekin eta bertan 8 abesti bilduta dator berrizko laukotea. Einaut Gaztaina ekoizlearekin grabatu duten diskoak 6 urteren osagai guztiak biltzen ditu. Pop oinarria, jarrera rockeroa eta entzun orduko itxatxitak eratzen diren melodiak. Lehen disko atera zutenetik 19 urte betetzera doazen honetan, mai gainean kolpe bat eman eta aurrean nauzue garaitezinak eta ahaztu dena bezalako izenburuekin, oraindik ere esateko zerbait badutela aldarrikatzera datoz. Bizitzaren trafiko median, atzerle lanetan, Kabo Cañaveral. Jokin Elortza, 6 urte taldeko abeslaria eta gitar jolea da, eta berarekin aletuko dugu gaur Kabo Cañaveral disko berri hau. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera, Jokin. Arratsaldeon. Zer ez dugu, Juri? Indezaket galdera bat bestela... bestela elkarrizketan egon naiz galdera horri erantzun nahian eta ezingo dut. Ados. Zer da gitarran daukazun gaztaxi gortzeko hori? Horri da, ez akoplatzeko, akustikak mikrofonatzen dianean eta ez akoplatzeko, eta egiedan eri neko berezi edala. Junintzanean musika dendara, hori eman zidaten da nahiko zata itxusi da, baina hori tokau zitzaten da hori da kajarra. Bueno, dobro itxura hartzen du gitarrak. Ez dakit, berezi, baina bai, horretako da esakoplatzeko. Vale. Ulertu ez dugu, Juri? Listo, ulertu dut, perfecto, guain galdera... Seguro ulertu dezula? Seguro ulertu etela. Vale. Izu? Egia da gaur friki xamar jartzeko arriskua badugula, normalean Iñakik bideratzen ditu entrevistak musika zaletasun eta ezagutza morratutik, eta nik igual musikari eta teknikaren ezagutza gehiagotik, baina Julen ere musikari izaki, hemen akaso friki jarriko gara, beraz, Juri, zuk txartel gorri aterat, esan, alerta friki. Vale, perfecto. Bueno, Jokin, jada, hasiko gara, galdera serioa. Erantzunak ikusiko dire, gero. Bueno, Kabo Cañaveral, Jokin, leku oso egoki omen da espaziontziak aireratzeko. Lurraren errotazioaren indarra, ondoen aprobetxatzen den lekuetako bat omen delako. Uste du diskoko Kabo Cañaveral kontzeptuak ez duela esan dugunarekin lotura gehiagirik, baina ez dakit, diskoak aireratzen bat eta indartsu bat izateko asmoarekin jarri zenioten izen hori? Bai, pixkat ondo asmatu dozu, pixkat diskuan abestian dakan kontzeptua beste erabatekua da, beste esanei badaka, baino diskoa izenburua jartzerako orduan baliatu ginen Kabo Cañaveral, hori espaziontziak eta aireratzeko leku izatia, nolabait gu ere berriro aireratzen edo martxan jartzen gareneko proposamena edo aurkezpena itxeko, ez. Eta zer moduz ari da aireratzen? Nolako ari da aireratze hori izaten? Oso ondo, oinartian oso ondo, jendian harrera politxe izen da, nahiko berua, eta lehenengo kontzertu eman ginuna asteburu hontan Tolosan ebai oso ondo juntzan, da orduan guaingoz ezin hobe. Sarreran ere zenbakiekin egin dugu alamoduzko izjoko bat, aurreko lan ateratzen dutenetik 6 urtera eta tartean pandemia bat egonda, atera duzue disko bat. Disko bat egiteko erabaki hartzea une hauetan, jada erabaki serio bada. Bai, normalien jendiek ohitura edo tendentzia gehitxo daka abesti soltiak edo gauza txikitsuak ataratzeko, baina guretzat azkenian gure kontzeptua bestelakoa da, guretzako abesti berriak ataratzia da kontzertuak edo jirak itxeko aitzaki berri bat, ez orduan. Berriro estenatokira bueltatzeko, nahi ginen repertorio ere bai nahiko desente aldatzia, abesti berri batekin bueltatzia edo bikin, nahi ginen kontzertutan muina edo gehiengua baldatzia eta kontzertu berriek itxie da jendiak ikustia material berriakin buertaltzen ginela. Eta orduan, nahiko ez da, gero eta ez da haino oikua diskuak alako luzetxuak egitea, baina guk hortan biderau gara, eta batedaki urrengoan igual singela edo EP motz bat edo atarako don, baina oingo asmo hori izan, bueltatzia material berriekin kontzertutarako. Eta nolakoa izan da, Kabo Cañaveralen sormen prozesu hau?
aurreko diskua espalak amaitxuta gero, bueno, gira edo demaguma bere 2-3 urte pasata diskoa kaleratu ginenetik hartu ginen urtebete pixkat nola esaten da, deskanso edo ezkinela elkartu lokalian pixkat airia berginulako eta holan. Eta gero pixkanak hasi ginean elkartzen, material berri edo noiz bait inolako presio eta muga gabe berri kaleratzeko. Eta noiz behinka elkartzen ginean, jolastu iten ginen, sortu baino gehiago jolastu eta barriekin, eta, bueno, sortzen zen, ia, askotan jartzen ginen grabatzera, jakin gabe zer jo ginen gitarrakin, da momentuan sortzen zen eta holan jolasten. Eta holan jun ginean, denbora egiten da, bueno, genitxun desente abesti edo abesti proposamen edo, baina gaindik batez seriek esateko. Eta, bueno, gero ja pandemia etorri zen, eta, pues, bueno, zoritxar askon artean, eskaintza kultural gabe gelditu ginean, ostalaritza gabe gelditu ginean, eta askotan, denbora libre asko eukinda, etxian egoteko, eta hori baliatu ginen, sorkuntzan denbora jartzeko. Eta orduan, pandemia egie da, gure kasuen, zoritxarrez pandemiati, baina, bueno, baliatu gaitxula denbora libre geixo ekitzera edo behintzate hori. Guri askotan asteburutena gustatze jaku igual kontzertutara jutia, eta orduan ezogen ez beste aukeraik, lokalian geratzen ginean, da hor sorkuntzan jartzen ginen, da baliatu du denbora hori pandemisa, disko berrixak aleratzeko. Baina aurretik ere bazegoen da oinarri bat edo... Bai, aurretik hasita ginean. Baina ez oso zerixo egizezan hori, itxen ginen asko jolastu, eta, bueno, dare hor gauza batzuk hortiziar, gero ja, bueno, pandemisakin edo junginan, zehazten edo gauza zerixoak sortzen edo, eta azkenian, baina horretik hasita ginean, bai. Askotan esaten da ezta, zerbait ustea dela gauzarik errazena, baina zuen kasuan txispa hori piztuta mantendu duzu, eta horrek nolabait ere izan du bere garrantzia, 2021 amaiera honetan, disko berri batekin itzultzeko. Bai, gut txispa hori ez dugu galdu zorionez, hainbat urtetan, egie da hori, espalaken biran amaieran nekauta maitu ginula, ni bereziki nekautan eman. Eta pixkat deskanso berginula, arnaz pixkat, da onginan hori urte bete inguru edo, pixkat aparte. Baina beti jakinda bueltauko ginela. Osea, esala lagatzia baizik eta, bueno, zen pixkat arnaz hartzera eta deskantzatzera, eta gero berriro indarra eta ogua bueltatzen dienien, bueltauko gara. Eta orduan, zorionez gutxispa hori ez dugu inoz galdu, eta ez dakik noiz bai galduko dugu, baina bestela bitxartian aurrera. Taldearen ibilbideari erreparatuta jokin, estudioko disko batetik besterako tarteak zabaltzen joan dira taldearen ibiliak aurrera egin ala, ezta? Lehen 3 diskoak 3 urteren buruan ateratzen dituzten, hurrengo 3 uretan bakoitzaren artean 3 urteko tartea egon zen, eta azken hau esan dugu lehen, 6 urte igarostean etorri dela. Nolabait ere heldutasunak patxada bat ematen du? Bai, ez dakit patxada bat, baina bai, egia da, gazte zarenean, denbora gehiago edo dedikatzei jozu igual taldiari, edo bete behar zeregin gutxiago dituzula, ez? Eta denbora gehiago eskaini aldiozula taldiari. Gero aurrera inahala, gero eta pixka saio birtzen da taldiai denbora dedikatzia, eta hori da ondorio, ez? Diskoa pixkat tartia lusatzen dua. Baina, bueno, nik uste nahiko naturala dela, nahiko normala, eta oin 6 urte tarda baldin aurreko diskotik honea bateak urrengora zenbat pasako da. Baina, bueno, edo igual 2 urtetara egiten dugu ez dakit. Baina egia da modu naturalian izan dela, eta nik uste dut orokorrian talde guztitan gertatzen dara, ez? Profesionalak ez diana behintzat, azkenian beste zeregin batzu dazkazu, sortzez gatzu familia, semiak eta lanak eta betikua, ez? Guiokin gustora asko disko berriarekin, eta ondorioz urrengorako hainbeste denbora igarotzen ez bada primeran, baina horrela jarraituzkero, akaso rock esponentziala, horrelako genero berri baten sorrera izango litzateke, ez da? Bai, urrengoa bastak izertoko goza, baina nik 10 urtetara edo bat edaki. Bueno, diskoan sartuko gara, diskoa letzen hasiko gara pixkanaka, eta sarreren ere ipatu dugu, baina nik uste nire kasuan beintza pertsonalki berehala identifikatu nituen 6 urteren ezaugarri nagusiak, ezta? Oinarri ritmiko sendo bat, gitarra indartsuak, eta sarreren aipatu dugun bezala, lehen entzunaldian kasik ere itxatxita geratzen diren melodiak. Rockaren eta poparen arteko nasketa horretan, esan dugu oinarri popero bat jarrera rockeroarekin, 6 urte taldea eroso dagoela esan litik, ezta?
Bai, nik uste dute, nik ez nebala zu baino beto definituko eta diskua, osea, perfecto esan dozu. Eta bai, gure ibilbidean hasieran goguganak un pixkat popa itxia, baino egisa da, gero zuzenekotan gorputzak erroka eskatzen zigula. Eta orduan joan gara bideratzen gure ibilbidea, gure diskuak ere bai, gero eta gehiago zuzenekuak gero eskatzen digunari, ez? Orduan, popa ez da desagertu, popa jarraitzen dugu eukitzen, baino gero eta indar gehiago rokak edo, igual pixu gehiago hartzen junda, edo hobetu ustartzen jakido igual, elkartzen, lehenengo diskotan igual bazen abesti batzuk pop zirenak eta beste batzuk rock, eta jakin izan dugu bixak ustartzen, eta lortzia gustoko estilo bat, bai, diskotan egiteko, baita bereziki, hori da gure helburua eta kontzertutan jotzeko. Beraz, nolabait ere esan liteke, intentzioak eta gero gorputzak eskatzeu dizuenaren asketa bat geratu dela, ezta? Hori da. Ze nik hasieran hori oso nahiko popakin txunditute neuan, da ez dakit jotaki eta itoiz eta lakuak eta... Baina gero zuzenekotan pixkat indar gehiago nahi nun. Eta orduan bajun ginen bideratzen gure indarrak zuzenekotara. Melodiak ere aipatu ditugu, batzuk alaiak eta biziak iruditu zaizkigu, garratzukitua eta pixu gehiago dutenak ere bai, epikotasun ukituren bat ere bai, denentzako lekua dago Kabo Kañaveralen. Bai. Nik elkarrizetasun ingo izut, porque ni baino beto dakizu diskoa definitzen da dana. Bai, badaka garraztasun hori eta ilun hori pixka bate bai azkenengo diskotan junda bideratzen, bai, guri gustatzen zaigun estilo bada, entzule bezala, oso zer gauzak garratzauak, eta ilun hauak eta, gu garen eineko talde baten garen einean, ez da gure ezaugarri nagusia, baina, hor badare, Neuzko kaletan, edo Ahaztu dena, edo abestiak, aurreko diskotan ere bazeren alako abesti kutsukuak baten batzuk, eta, hori ere urtetzen ari da, eta hori bezei urte bada. Bai, eta gero epikotasuna eta danan. Oso ondo definitu oso. Jokin, zaude, lasai ez, doakoak dira, alegia, hemendik aurrera egingo dituzen entrevistetan erabilditzak ezu Julenen hitzak, ez dizkigu kobratuko ez Julen? Noski ez. Hartuko ditut. Baina kantu batzuk truken eskatu behar dizkigu, eta igual erengo eskatzeko ordua badugu ez. Bai, eta agian, berak diskoa definitzeko erantzunak emateko moduriko bena Jokin, agian zuk zer horre kanta bidez eskaintzea izango da, beraz? Saiatuko naiz. Zein izango da lehenengoa? Nondik agertu zinen? Hori da, bai. Venga, bagoaz horren bila. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan prest dugu Jokin Elortza, 6 urte tarra, lehenengo kantua eskintzeko, nahi duzunen Jokin. Izenik gabeko etorbidean oreka mantendu nahiean olatu arteko itxasargia ondamendian bakea nondik agertu zinen nondik agertu zinen gauerdia heldu da lurri zozura eman eskua eta bagoaz inorena ez lekura bagoaz galdutako egunen bila eman eskua eta bagoaz inorena ez lekura bagoaz eternitatera naufragoen hitzak kanten leloak azalean tatuatuak
arkatzak amutsak, iraultza deiak, etenik gabeko garaiak. Gauerdia heldu da, lurri zoztura, eman eskua eta bagoaz, inorena ez den lekura. Bagoaz, galdutako egunen bila, eman eskua eta bagoaz, inorena ez den lekura. Bagoaz, eternitatera. Eman eskua. Ta bagoaz, bagoaz, eman eskua eta bagoaz, inorena ez den lekura. Bagoaz, galdutako egunen bila, eman eskua eta bagoaz, inorena ez den lekura. Bagoaz, eternitatera. Hemen kontatu behar diogu entzuleari, gaur norbait falta ziegula bigarren kafean, Idoia Davila Anderea, eta tira, ondo dago Idoia, kezkatu berarengatik, baina lanak bilatu zaizkigu hemen bideoak direla eta ez direla, eta ulertuko duzu, baina hortik haratago txaloak gutxiago entzun ditugu gaur, denak hemen lanean genbiltzarako, baina bestela entzun duzu primeran, Jokin Elortzaren lehenengo kantu hau, Urteren Kabo Kañaberal disko bari gara esan da bezala aletzen, eta esango nuke Julen edo Jokin, ez da egin norken entzungo duen martxa honetan, baina badagoela zerbait musikan, nik badute lagun musikari bat berak beti esaten abestiak daude, entzuten dut, hemen abestia dago, eta horrekin esan nahi du batzutan, bai, abesti batzutan ez dago abestirik? Bai, arke ala esaten du, ez du arazorik bere izen esatarekin, Mitchell Longaron bateria jole mitiko bada, eta oso musika entzule amorratu, eta berak askotan esaten, hemen, igual talde batez erakusten diozu da, hemen, bai, rolloa dago, produkzioa dago, sonidoa dago, baina abestia bera, eta, ostras, eta abestia bera askotan ikusten da biluzten den momentuan, ez? Jaio zen bezalaxe, askotan gitarrarekin berriro defendatu behar den hauetan, eta hori ikusten da abestia dagoela, edo nik behintzat alaxe esomatu dut gaur soinu proban ari zinela ez, badagoela disko honetan, eta bestetan ez, Julenek aipatzen zuen bezala, melodiak badaude landuta, badago kantua lehenago eta gero janzkera, eta ez, edo zerren gainetik botatako janzkera, ez dakit hau autoreak berak erantzuteko moduko ote den. Ez, nik ulertzen dute esaldi hori, hor kantu bada, askotan produzio gutxia izan leike entzuten ari garen, eta ondo egon leike eta tal, baina gero hori, gitarra batekin hartuta defendatzeko abesti bat ez da, eta orduan ulertzen zer esan nahi duen horrekin da. Gu, nik uste dut, ez dakiz zorionez edo zoritxarrez, ez dakiz beste modu baten funtzionatzen gu gitarra batekin. Gero, bai, ordena joakin gaur egunean grabatzeko, baina ekoizpenak eta iteko eta alako gauza horretako guk laguntzen geha einautekin grabaketan, eta guk ez dakiz beste modu baten funtzionatzen orduan, guria gitarrakin du da, derrigor. Eta orduan kantua derrigor egon berda hor. Bidea egin diguzu zeinauten gati galdetu behar genizun, Einaut Gaztainarekin grabatu duzu diskoa, eta bere izan da ekoizlea, ez da lehenengo aldia, baina esan daiteke akaso lan egiteko moduan bai egon direla alde nabarmenak, ez? Bai, oindala 3 disko hasi ginen berakin lanian, da, hasieran harremanare berakin inginon, ez ginen elkar ezagutzen ere, eta orduan, hasi ginen gure diskoak nahazten bakarrik, urrengoa grabatu eta nahaztu, eta hau ja grabatu nahaztu, eskoiztu, eta gero eta harreman gehiago eukin da, konfiantza gehiago, eta beak gu gehiago ezautu, gu berai gehiago ezautu, bere pixuare diskotan handitzen junda, eta nik uste dute taldian onerako. Justo esaten egin alako, gu azkenian musikua asko esatia da, baina gu azkenian gure instrumentua jotzen dakigu eta gutxi gehiago, baina buruan da bilkiune ideia pilua ez dakizkigu gero igual
egiten, ez? Eta orduan einauteri eskatzi jo, hemen nahi dugu hau lortu, eta bea hori biltzen da horretan. Aurretik ere zuen baserrian egin zenuten lan berarekin, orain Gaztain estudiotan, eta zeren bila, edo zergatik, edo zer egon da? Zintzua izango naiz, bi gauza. Lehenengua hori, berak gauzak hobekin ingo ditun lekua bere estudio propioen dalako. Beraz leku gehiago eman diozu edo? Hori da, bere estudioan grabatu du lehenengo aldiz disko osua, eta bigarren ere bai guri pixka lan kargak entzia. Ez dut kauko. Azkenian gu gure estudioan, dakau estudio txiki baserrien, da gu hor grabatzen pasatzen badeu, azkenian lan gehiago da, denbora gehiago da, azken finean azte burutan graba berdeo edo tarte libretan, eta prozesua bere luzatu iten da. Einautekin hartzeitu 10 egun, moldatzen geha lanian eta liberatzeko, eta 10 egun horietan amaituta egon berda. Gu etxian grabatzen badeo, Iabetea pasa daitezke. Eta gainera, disko bat oso zaila da, amaitzen jakitia. Beti da, zer hobetu edo zer hau, eta ibiliko gainean, igual guaindikan, kabo kainabera lore egon gainean grabatzen egon gainean, gure estudioen izkero. Eta ekoizlearen figura hori, inauten figura hori, urte batzuetako elkarlana bai, ze balio erantzi ematen dio sei urteri inauten lan horrek? Nik ugu handakat, lehenengo aldi ipini nintzala behakin harremanetan Atlantida diskuan azteko, nik esan niola, gu daka oso soinu organikua, eta gainera bilatu izan duelako, Ordura arte gu soinu oso trinkua eta organikua, eta talde pop rock bezalakoa, eta nahi du pixka eta beraztu. Eta hori izan da bere lana. Diskoz, eta gero eta gehiago eta lana handiagoen gainera. 6 urte gu eramaten dugun ideia eta proposamena aberaztia. Emaitza handia da. Lehen abestiaren ostean hasi garenean produkzioak eta ekoizpenak eta ordenagailuak eta gaur egun egia da, komatxoen artean badere mirariak egin litezkela grabazio prozesu batean, baina hala ere zuen disko hau ia zuzenari osotasunean defendatu daiteken disko bada, ezta? Bai, ze gainerakuk egia da, hori, sorkuntza asko pasatzen du estudioan, ez lokalian berez, ez jotzen dane batera baizik eta estudioan grabatzen eta gainetik grabatzen eta bai gerta izan zaku igual aurreko disko batzutan eta igual disko bat konposau grabatu eta gero asterakuan zuzenekotarako jotzen igual abesti batzuk ez funtzionatu. Gerta izan zaku baino disko honekin egia da 8 abesti funtzionatzen debela zuzenekotarako eta jodeun kontzertu asteburuntan hemen Bomberon, Tolosan, 8 bestitatik 7 jo ditugu, eta bestia azkeneko momentuen kendu genuen, azkenian aukeratketa egin berdalako, baina bestela dana jotzeko moduan. Eta hasieran esan duzunaren bidetik ezta, zuek kantu berriak egiten dituzula gero kontzertuak eman izateko, eta noski gero zuzenean defenditzea zaila diren abestiak egitea, edo zailak edo kasu batzutan, zuen holtza gainean zaudeten laukoteaz aparteko beste musikari bat, edo beste material bat eskatzen duten kantuak egitea, zuen buruari traba jartze izango litzateke. Gu hortan beti gainera egea gu erditxantxetan gure artean da gu rock and roll. Osea, ez dakau ez pregrabautarik, ez klaketarik, ez sinterik, ez dakiulako beste egiten orduan. Laura guaz, amplifikadoriak entxufau eta gordinien aurrera eta efektu, justo gitarra pedala sartu altzaion efektua eta gauza bat da diskua eta gero beste gauza bat da kontzertua. Bi plano guk ez deu saiatzen eta ez da gure helburua kontzertutan diskua imitatzia, kontrakua. Diskua da, aurrekoan ez dakin indun simil berdina, eta diskua da pelikula bat itia bezala sinean, eta ero kontzertua da antzerki bat, eta beste plano diferente baten da. 12 minutu ditugu, 11 dagoeneko arratsaleko 6etarako eta oraindik Goiurik sarraskia egin behar die zuen letrai, beraz bigarren kantu askatuko dizugu. Ez dakit sarraskia garaitezinak kantu egin duen norbait egitea ere beldur handia ematen dion. Bai, egia da. Jasan behar dunari edo zuri, baina tira. Lehenengo kantua entzun dugu eta bagoaz garaitezinak horren bila.
Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, 6 urteko Jokin Elortza eta Garaitezinak. Nahi duzenan, Jokin. Itxaso aldetik ekaitza somatzen da, babesera noa heltzen zaren bitartean, kale arrotza hauek gureak izan ziren, etorkinak gina, etorkizun bila, sentitu genuen mundu aldatzeko gai ginela, iuntasunean elkartzen baginan, urte iunaien argia izan ginen, malkoen artean ikasi genuen, kale arrotza hauek erakutsi ziguten, erortzen baginen aurrera egiten, sentitu genuen mundu aldatzeko gai ginela, iuntasunean elkartzen baginan, kale hauetan ginean garaitezinak, kale hauetan ginean garaitezinak. Sentitu genuen mundu aldatzeko gai ginela, iuntasunean elkartzen baginan, kale hauetan ginean garaitezinak, kale hauetan ginean garaitezinak, kale hauetan ginean garaitezinak. Eta Garaitezinak honen atzetik badator segituan, Jokin Elortza berriz ere gurera, hain zuzen ere, aurre egin behar diolako Goiuriren sarraskiari, eta sarraskiak ez du azalpen handirik behar gure, audionek aurkezten du sarraskia. Sarraskia. Eta Goiuri, oain ez zaite saiatu honi beldurrak entzen, eta egin eraso beldurria. Vale, bida. Ai, ez dakitze abestirekin hasi. Bale, orduan, ez dut abesti bat erabakiko. Abesti askotatik esaldi batzuk hartu ditut. Adibidez. Olatu arteko itxasargia. Itxasoko ura gara basamortu idortuan. Itxaso aldetik ekaitza somatzen da. Eta lurmuturraren itxasoan bakarti eta norabide gabean. Abesti askotan aipatzen duzue itxasoa. Baina niri kontatu didate zure herrian ez dagoela itxasorik. Ez da, baina, Euskal Herrin bakizu itxaso beti gertu da gaula, eta, bastante xenti ibiltzen gara kostaldetik, eta gainera itxasua badaka alako indar metaforiko eta zentzu guztikuak edozein sormenetan agertzeko. Hori da kasua. Perfecto. Beste esaldi bat. Sentitu genuen mundua aldatzeko gai ginela. Ja ez duzu sentitzen hori? Oitzo itxarrez konformatzen naiz munduak ni aldatzen ez banau. Lehen asmua esan mundua aldatzia eta oin konformatzen naiz munduak aldatzen ez banau. Boa, ze ona. Ze hausnarketa ona. Lortuko dugu abesti hau amaitzea minik gabe abestea. Hori lortu daiteke?
da magu, Euskal Herrin urte gehiegi abesti berdina abesten, ez? Eta ia noiz baita amaitzen duen, da azken egarra botatzen duen, ez? Eta bonus, galdera. Regetoia dantzan, lagako ondartzan, postmoderno jaia iltegixen. Zer da, hau? Hori da, letra bat egiten hasi biasarenian da estribiba hori irtetze jatzu eta esatezu, zer nabil ni regetoia aipatzen, lagako ondartza, ez naizela junin dela 20 urte. Baino, behin buruan hiltzatzen jatzule ezin likizula kendu. Ezin kendu. Eta hortik sortu zan hitza eta hortik sortu zan dana eta ezin kendu. Eta, bueno, nahiko kuriosuak gero da, eta jende, gero hiltegixen gainera jende asko ez da jakingo, baina hiltegixa da berrizko gaztetxia. Orduan, da pixka nahiko berezi, ez da, baina sortu zan, hor, lehenengo bolako bozeto ematen, eta regetoia dantzan lagako ondartzan, ezin kendu. Gero galdetuko diabe gainera, esaten dut, gero galdetzen gabe, ze de montre horita, baino ezin kendu. Ba, agurte horretik galdetu beharko diogu Jokin Elortzari, aurrekoan abiatu zenuten kontzertu bira bat, edo kontzertuak behintzate hasi zen ituzten, gehiago etorriko dira atzetik, naiz eta ez ziren gadi, errexen akortarako? Ez, egile da, justo pandemiako brote berri honekin eta kontzertu pilue bertan bera geratu dire, reprogramatin beri zen dire urrengo hilabetetan bertan bera geratutako kontzertuek, eta ez da errezi izaten ari kontzertuk eta lotzia, baina bueno, gu espero dugu alik eta leku gehienetan jotzia, hemen dei bat itxen dugu bai, 6 urte programatzia o eramatia nahi badaen edo zeini gurekin harrematen jartzeko, baina, bueno, baditzu kontzertun batzuk, eta urrengua etxian joko dugu, eta esan moduan, berrizko hiltegixen, berrizko gaztetxean joko dugu Otsaiak 12an, postmoderno jaia ingo dugu, eta gero, apirilan ditugu beste pare bat, Amurrion eta Endaian, eta pixkanaka joango diretaratzen, ze hori, ez dire garai errezenak kontzertua lotzeko, baina, bueno, gure horretan ez gara gehiegi be tematzen, urtetzen dana jo, eta gainera diskuan zikluan nahiko guretzako, ez dakit, 6 urteko izango da, edo 10 urte, ez? Jotzen egoteko urrengo diskoein arte orduan, ez dago presari beleku guztitati pasatzeko. Dena ipatu dugu eta azalpen dena ere eman behar genuen. Julen Goikoetxea biok musikaren bitartez ezagutu genuen elkar, naiz eta kazetari giroan edo saiatzen garen gaur egun, eta ezagutu ginen, bueno, bidertzean, 6 urte eta bestelako hainbat talde boga-bogan zinetenean, eta guretzat ziren antxe erreferenteak ez honek nola besten du, nolek bateria nola jo eta bar, eta han bagenituen Carlos Arantzegi bidertzeanen, Ekain Elortza 6 urten, eta gogoan dut esango nuke, zea hementxe izan zela bonberenean kontzertuan, hurbildu gintzaiola Ekaini, kriston txapa galdetzea izuta, timbalau eta... Asko jakingo bagenu ez dela, hau zen neurritakoa eta pentsatuko zen, entzuten ari bada barkamen eskatu beharko diogu, baina tira. Eta gogoratu dut horrekin, Don Inorrezek duela gutxi, bueno, bidertzeaneko imaubedak abesten zuela, barrealan egarkantuan, zaharregia gaztetxetan jotzeko arruntegia, eta nizan, nik dagoeneko identifikatu xamar sentitu naiz letra honekin, zuek ere batzutan pentsatuko duzu hori, baina ala eta guziz ere horri aurre egin behar zaio, eta gaztetxeak ere hain gaztezgarren ontzat izango dira, ez? Gu egizan beti oso gaztetxeruek izan gera, eta oraindik ez gara sar sentitzen gaztetxetan ibiltzeko, eta ez da momentu hori heldure. Gugatik gaztetxetan, hil arte. Ez da dileba momentu hori heldu, baina agurtzeko momentua bai iritsi zaigu, Jokin Elortzari eskerrak emanez, 6 urteri bizitza luzea opa, eta zortzerik onena ere desiratuz, benetan 1000 esker gure etortzeagatik, eta kontzerturen batean ikusiko dugu elkar seguro. 1000 esker zuei. Izan ondo, Jokin. Julen Goikoetxea Orbegozo, datorren astera arte. Hori da ondo izan. Goiuri zu bihar arte, baina ni hemen naiz egongo. Julen bihar arte. Julen bihar arte. Zue bihar arte gira da, jama. Inigo zuri datorren astera arte. Datorren astera arte. Ondo bidean, bihar arratsaleko 4etan, hemen izango dira, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean izan ondo, bihar arte. Aio. Keep calm and bigarren kafea.